Gara Venezuelan, martxoaren 3-tik, joan ginen, 3-tik 10-era, eta martxoaren 8-an herri konsulta izan zen, komunetako herri konsulta, orduan, testu ingurua hori izan, orduan bereziki martxoaren 8-an, baina bai aurreko egunetan, zein ondorengoetan ere bai, Karakaseko zein beste barrualdeko landa eremuko komuna ezberdinak bisitatzeko aukera izan dugu, eta bertako jendearekin hartu emana izan, eta pixka bat tokian tokiko errealitateak biztanle eta bizilagunen ahotik entzuteko. Han komunak dira estatua betik desegin eta berregiteko planteamendu bat. Venezuelan daude 5.300 komuna edo zirkuito komunal. Oda, lurraldearen eta biztanleen zati handi bat estalia dago komunaren sistemaren bidez. Baina komunak ez dira estatuaren kontra edo estatutik autonomo dauden zerbait. Badago lege organiko bat, zeinak nolabait arautzen duen, zein diren komuna baten, komuna da sortzeko behar dituzun baldintzak, zenbat jende behar duzun, ze egitura behar dituzun, parlamento komunala behar duzu, bestela ez daukazu komuna itortzarik. Badaukazu ere bai, legeak esateizu zuk ze kompetentzia azkazun lurralde horretan, udaletxeak gehiago ez ditunak izango, estatuak ez, baizik eta komunidad antolatuak, eta hori estatuak, jendeak egiten du, baina estatuak hori babesten du, eta esaten duen ere bai, zuk ze baliabidetarako eta finantziaziorako eskubidea aukiko duzun, zuk eukitzeko ere, komunitatea gihar ekonomiko eukitzeko, ez dela esan daizeko, bai, nahi dugu hor frontoi bat, hemen gertatzen zaiguna, anzu elkartetan, nahi dugu hori konpontzea. Bueno, udaletxeak ez badu fitxa, han, komunitateek badaukate banku komunala deitzen den zerbait, eta badituzte baliabide finantzieroak, nolabait, erabakitzen duten dena ez, baina gauza asko gauzatzeko beraien kabuz. Eta hori da pixkat iraultza venezolarraren oparia munduari eta erekitzen saiatzen nahi diena. Nolabait, beste zibilizazio eredu bat, zeina dagoen oinarrituta tokian tokiko komunitateen botere politiko eta ekonomikoarekin, eta noski beste hainbat elementu, antiimperialismoa, patriarkatuaren kontrako borroka, ekozidoren kontrako borroka, eta bar. Komunikabide nagusietatikan iristen zaigun mezua nik banekien etzela egiazkoa. Banekien imperioak manipulatutako mezuak iristen zirela onera, ez? Chávez diktadore bat zela, Maduro ere bai diktadore zela, Cartel de los Soles delakoa hasieratik banekien farsa bat zela hori guztia, ez? Baina gero, zer ez bai, baina zer bai, banekin zer etzen Venezuela, baina zer bai zen Venezuela, ez nekien eta ezinuen imaginatu ez da delako beste kultura bat. Da beste bizipoz bat, da beste iraultzarako grimna, da beste kolore bat, da beste guztia da desberdina, ez? Orduan ez duen imaginatzen zer topatuko nuen. Agian, munduko beste leku batzutan egon izanagatikan, badaude horrelako paralelismo batzuk, ez? Europako gotorrekutikan kanpo, mundua bestelakoa da, ordan hortikan, badaude antzekotasun batzuk. Baina Venezuela zerbait berezia da. Zerbait berezia eta oso boteretsua. Ez dakit oian azuk pertzepzio... Egia esan ere, konstiente beste kultura bat dela, beste latitude batzuetan, eta nik ere, adibidez, ez nuen zereki konparatu, ez dakite, ingurune hartako beste herrialde batzuekin, ez? Orduan niretzako baita ere, esperientzia era bat berria izan da. Karakasen, komuna ez dut gogoratzen kopurua, baina egon piloa daude, eta gu gutxienez 3 egon du gara. Eta gero La Guairan, baita ere bai dela irikoa. Hori da, eta hiri eremuko, hori da, La Guairan ere, La Guaira estatuan, ez du gogoratzen hona zuen izena, hiria, La Guaira hiri ere bada. Han ere bai, orduan, hiri eremuko gutxienez 4 komunatan egon gara, eta landa eremuko beste batean. Bereiek esaten zigutena, ikusten duzutena esan Europan zer ikusi duzuten hemen. Eta han ikusi ditugu emakumeak auzoetan, boteretutan, ikusi ditugu gazteak, ardurak hartzen, han ikusi dugu adineko jendea, beraien gaitasunen arabera ere bailan egiten, modu oso espezifikoan auzoetan antolatuta, hemen ere bai, geroz eta gehiago hitz egiten den intersekzionalitatean ere bai kontutan hartzen, auzo guztietan zenso bat eukitzen, zenbat pertsona urdun dauden, zenbat haur dauden, zenbat behar berezitako pertsona dauden, hau guztia kontutan hartzen duen herri oso zaintzaile bat da. Orduan,
bueno, bereiek eskatu zigutena bakean bizi nahi dutela, presidentea eta lehenengo konpatientea bueltan nahi dituztela, eta kontatzea elkartasuna ez dadiela etan. Baita, igual herrialdea, egon zen Kubako delegazio bat, egon zen Mexikoko delegazio handi bat, Argentinako jende pila bat ere bai. Kolombiakoa, Bolivia, Brasildarrak ere ezagutu ditugu. Bai. Estatu Espainiarrekoak ere bai. Bai, Estatu Espainiarrekoak, eta katalanak. Herrialde katalanetako jendea zegoen, eta, belga bat, eta ez zegoen gure taldean edo bestean zegoen emakume estatu batuar bat ere. Bai, emakume estatu batuar bat, bai. Orduan, bereziki, Amerika edo Abiaiara kontinenteko jendea zegoen, baina, Europatik ere bai, gutxi batzuek ere topo egin dugu.